Hain ezagunak egiten zitzaizkidan gauza horietaz inguraturik nengoela, amets egin nuen. Baina aldi hartan, nire atzek, ez zuten mahaia sentitzen. Eta nire aurrean, dena desagertzen zen. Gauzek beren sustantzia, materia, galdu izan balute bezala. Zera pentsarazi zidan. Agian, gure begientzat ezkutuan dagoen errealitatearen itzalak bakarrik ikus ditzakegun kobazulo hartan gaudela. Hogeigarren mende hasieran, jakina zen materia atomoz eraturik zegoela. Baina inork ez zekien hauek nolakoak ziren. Hauetan, mas-pasak pudin baten masa positiboan sakabanatuta dauden moduan, elektroi negatiboak egongo lirateke. Ernest Rutherfordek, atomoaren miaketaren ondoren, 1912 urtean, atomoaren masa osoa nukleo txikitxo batean biltzen zela ondorioztatu zuen. Atomoa futbol estadioa balitz, bere nukleoa ez litzateke puxtarri bat baino handiagoa izango. Eta zer egongo litzateke gainerako volumen erraldoiean? Elektroi bakan batzuk soilik, sakabanatuta, zehaztu gabe eta ia masarik gabe. Atomoa bete eta osatzen zuen materia aurkitu ordez, hutsa aurkitu zuen. Horrela, atomo solidoa desagertu zen, eta baita mas-pasa atomikoaren pudinaren ideia ere. Nire inguruko objektu guztiak bikoiztuta daude. 2 mahai, 2 aulki, 2 idazluma. 2 maietako bat ezaguna dut. Objektu arrunta da, denok ezagutzen dugun hori. Mahai deritzoguna. Esertzen naizenean, eutsi egiten nau, eta sustantziaz osaturik dago. 2. maila, mahai zientifikoa, ez hain ezaguna. Ez du sustantziarik, hutsa bezala azaltzen da. Hutsune horretan sakabanaturik, han-hemenka, abiadura handian mugitzen diren karga elektriko ugari daude. Baina volumen osoa, oro har, mailaren volumenarekin alderatuz ia ezer ez da. Egitura arraroa izan arren, maila zeharo eraginkorra da. Nire papera lehenengo mailak bezain ongi eusten du. Gainazalak ez ukitu arren, papera bere gainean jartzean, partikula niminoek azpitik aurka egiten diote. Eta horrela, papera gainean mantentzen da. Ziurrenik, fisika modernoak ezin izango du sekula lehenengo mahai horren lilura apurtu. Hala ere, fisika hori bera da, esperimentu delikatu eta logika zorrotza erabiliz, 2. maila, mahai zientifiko alegia, hor dagoen bakarra dela erakusten eta ziurtatzen duena. Elkar ukitzen ez duten atomoak. Azala ukitzen ez duen laztana. Eta ametsa baino ez den musua. Sustantziari gabeko materia. Hutsa jaten dugu. Hutsa janzten dugu. Hutsik dauden gorputzak gara. Hau da Rutherfordek erakutsi zigun mundu harrigarria. Gure atzek ukitzen ez duten mundua. Gure begiek ikusten ez dutena. Eta gure buruak sumatu ere egiten ez duena. Ametsa baino mundu arrotzago bat.